Kaixo, nire izena Unai Pascual da, eta Basque Center for Climate Change ikerketa zentruan egiten dut lan, Iker Bask irakaslea naiz ere bai. Eta, agora ekimenaren barruan, hurrengo asteazkenean, San Telmo Museoan izango naiz, hirien jasangarritasunaren garrantzia azpimarratu nahian, mundu globalizatu batetan bizi garenez, tokian tokiko jasangarritasuna badakigu oso garrantzitsua dela, baina ikuspegi sozioekologiko batetik abiatuko naiz, gaur egun jasangarritasunak zer esan nahi duen azaldu nahian, ez? Eta, hirietan zer egiten dugun, ze metabolismo sozioekonomikoa daukagun, eta, eskala anitzetako arazo bat daukagunez eskuartean, osasuna, naturaren balioak, eta jasangarritasun globala bera ere izango dut izpide, beti ere hiriaren testu ingurutik abiatuta. Espero dugu hor ikustea, edo bestela telematikoki espero dut aukera izatea zuekin, elkarrekin egoteko. Horrela bada, asteazkenean elkar ikusiko dugu. Venga gero arte.